gerra ondoren, Elvira Zipitea itzuli zanean Frantziatik, Frantziara egizein zuten zenbait pertsonak, eta oin artean berak ere, eta itzuli zanean jarri zuen martxan lehendabiziko ikastola klandestinoan. Andaino Zipitria hori ba, beha izan zen lehenengo gauzak egiten. Magisteritza balin bada genuen, berak berala zeirikitzen zizkigun ateak, eh? Berak hori nahi zuen, magisteritzako jendea izan Andereinak sortzeko eta ikastolak nolabait zabaltzeko. Arekin zituen lanak euskararen alde, gaurko Andereino eta ikastolasko hortik sortu ziren. Eh? Eta baina orduen, euskeraz etxe barruen bakarrik, eh? Kanpuen erderazen bi izan, orduen. Franko garaia zen, eta galazin itxezuen zatzian, euskeraz mintzatzia eta horlakoa. Ikastolak klandestino hazean, klaro. Ni aurrakin joten itzan aurrak eramatea, gure aurrak ikastolara, Elbiran gana, bi ordu ezberdinetan goizian, eta jende zauna, eta hoi, nazu ez, hoi de donde vienes, no, de klasi, ake kolegioar. Eta nik esaten hori, nola esango dieto nire ikastola lehenengo gozazin dala esan, eta bigarren ez dakite zer dan. Azkenian asmatu, no? No, ez kedan klases partikulares, ah, bueno, muy bien. Guk, auzo mailan, ba, ez genuen esaten noa juten ginen ikastolara. Nola bai base honor, disiplina bat ezein zen, aire estatu zertxanua, ez? Ba, gehiago, asaltzezan, ba, senyorita kompainia bat bezala balitz edo, zetikan asko eramante gintun, zehara, matxora eta gaztelura joten ginen, jolaztea eta ba, landariak aztertzea eta holako gauza asko iten genitun, ez? Euki hasi geran, eh? Eukitzen genitun amarikazle. Eta hola, zan komo klase partikular, poliziak eta ezartzeko. Amarrekoak egiten zian, amarra arte klase partikular bezala jutzen zalako. Nola, legez kanpo genden, ba, orduan horrei eusten genian, ez? Hasi nintzen, usten dut, zazpikin. Guk eskola egiten genuen denok batera, etxe txiki batean, hemen Aldezarrean, okela batean, lurren eserita, danak, eta, bueno, adin ezberdinetakoak. Lurrian eserita indioa bezala. Dana lurrean, edan ez egon, ez genuen baliabiderik bat ere. Lurrean, mai bat, gora itotzen zana, eta gero, lanen azten zianean idazten da horrela, jetxi eta han idazten zuten. Bestela, dana lurrian. Eta bueno, hemen dugu Martin Txilibitu. Haur oso ezaguna zan, hemen umearen laguna. Bueno, gero hau oso ezaguna da, Xabiertxo. Leku bat antiguan bilatu, eta geure itxia. Zeme asko genitu. Humei jaigitzen zian, hoizeko ala jeste ziren zian, jartzen nun tunpun, eta gure izan zen gure ikastolak gure itxian. Oh, yeah. Ia ikastolako girua, ia leku bat zutan ia zitia zenen. Baina, karo, bildurre zeon. Eba izan letzen zela gorra. Politika alde tio, oan dio zea ba ezeon, eta nizkutuka, dirui bat ez genuen, bat ez, konberitan, bueno. Menik ez egot. Osea, que orduan, eskolatan, holako gauza, claro, garaiaetan, ikastola bat sortzea, gobernuntzako eta zen, separatismoa zala, eta aldatatik politika mailan hasten zuten gauza. Eta, claro, gu denak zen, euskeda, gu zen gure hezkuntza eta gure kultura, ez? Ba, lehenengo izan zen, hor, hemen horatzen da hon, tailar bat ustu zen da hango lokaletan. Eta gero ja, hasi ginenean martxan,
ba, claro, beti behar ziren amin egumea gehiagoekin guk, toki gutxikin. Eta claro, gutxien espero zen duena, ikuskaltza biatortzen zitzezun. Eta irakasleaketan, ibitzezi altzuten bezala, umeak hartu eta igual eskaila azpian gordetzen. Ni ba, beti inspektorian bilurretan, eh? Ikastolan, klandestinidean 11 urte pasan ditun, eh? 58tik 69 arte. Eta azkenengo urte horietakoa izan zen, ba, iaia unero polizia etortzen zitzaien ate joka. Bordun ibili behar izaten gendun, isilik, iskutun, ateik iriki ez, gero etxeakoan umia banaka bialdu, tartetxoakin, gurasoa ibeian ez etxoikeko esan, hor goien moraila esan, morailan etxoikeko, bueno, ba, gaizki, gaizki eta gaizki, umia gordere behin baino gehiotan inbehar zandu ginen. Zorrera hartan, gurasoak parte ondia hartu gendun, ondia hartu gendun. Nibela askotan zaten ikusten gendun lako beharra, pintatu behar zan, ba, pintatzea jote zinen, ez dakiz egin bazan, ba, egitea jote zinen. Eta hola pixka eta hasi ginen. Hasi ginen, Herreran, etxe baten, bigela zituna. Eta Andere inoak, orduan, tituloek gabe, eta hola kontuak ego, izan ziren tituloek eta gauza? Orduan, alde batetik ilusioa, bezaldetik, nono lehingo detau, bildurra. Bezaldetik, zakit, amets bat, ez? Dena kontrajarriak nituen sentimentu guztiak. Nik uste militante bihurtu ginela, euskararenak, euskal kulturarenak, eta anak, eta, bueno, iruitze zitzaion hori zala egin behar genduna, eta egin egiten gendun. Hasiera zai izan zen, eustata. Baina, indarartzen, da behu, oin bitu, noa lehadunan. Zorionez, zorionez. Ba, eskerrak leku leku askotan onartuak izan ginela, eta gero onarpen hori asko gehitu zen. Denbora gutxin zabaldu egin zen. Eta nik uste ba, gogo hori barruan zegoelako. Nik uste merita handia izan zutela guraso horiek arriskatu egiten ziren. Hain da, ume guztiak ikastola joten dira, baina hori ofiziala da, eta dana arrexa da. Baina, karo, kondizio horietan apostu egitea umeak horrela eraman ikastola batera, eta gainera erdi eskutuan, eta gainera konfiantza izan ume horiek etzutela zalatuko edo. Abentura bat zan, gure eskutan ustea, eta hoxen, pues, ahosko zea zan propaganda, ba, ni oso pozik nago, oso ondo ikasten dute, pues, euskaldunak ziranak, ba, esaten zuen aita nahi ez, euskara ikasi behar du. Hemen baliabidea zan, gure ezagik ilusioa, gurasoen valentia, izugarria zan, valentiura, eske beraiei gabe, ikastolik ez dago ikaslei gabe. Entesaten, hainbeste lan eta gero zer, eta bai hori, alperrik ezote izango. Eta, bera, nor pentsatu, gero nire biloba, batxilerrak euskara zinko zutela. Ezen? Eta pentsa, batxilerra eta gero karreran ere bai, Maiderrek aukeratu zuen euskara zitea. Eta posibilitatea izan dute, eta bain alako indarra, eta eskola publikotan ere euskeraz, eta nire iruditzen zain mirari bat egia esate izute. Garai batean ez genuen hori pentsatzen.